Datoz Bermeoko Aratusteak eta programa zabalarekin datoz gainera. Otsailaren 28an hasiko dira eta martxoaren 8 bitartean iraungo dute. Adin eta gustu guztietarako ekimenak egongo dira aukeran. Tabernen mozorro lehiaketan parte hartu nahi duten tabernariek ere otsailaren 28 arte eman dezakete izena. Bermeoko udalaren arabera. Bermeo prest dago beraz, kolorez eta mozorroz janzteko eta aratustei umore honez ongi etorria emateko. Otsailaren 28an hasi eta martxoaren 8 arte iraungo dute aratuste hauek. Adin guztietarako herritarrei zuzendutako ekimenak antolatu dira eta mota askotakoak izango direla adierazi dute Bermeoko udaletik. Musika, kalejirak, ikuskizunak, jaialdiak, dantzaldiak, taberna mozorro lehiak eta hainbat ekitaldi egongo dira. Endika Etxebarria Teilleria kultura zinegotziak azaldu du, aratusten baitan adin eta gustu ezberdinetako eta guztietarako ekimenak antolatzen saiatu direla. Eta urtengo egitaragua osatzeko beste behin ere, herriko talde, elkarte eta ikastetxeen lana ezinbestekoa izan dela nabarmendu du. Egun ondan hori, Aratustietako ja albuen, eta hemen gauz ikusten zuen jente asko, ekintza asko dakuzelakon, eta aurren aurkezpenera etorri gara gaur. Nik labur-labur, agenda guztizen laburpen batingo txutie, eta gero bat aldieri eta ikerreri eta pasako txatie mikrofonue, azatuteko zehatz-mehatz, zelan jungo dizen honek Aratustiek. Otsailin 28 zen, azten gara, kanta-kanta lorun eskotek, kalejiri eingo da, eskatu den daubie, disfrazata edo zouzegaz etortie urtetik kalera eurekaz batera kantaten zuteko Bermeoko kalitatik. Gero, martxuen batien, daku kalejire bi, alde batetik, lantzeko inauterizek alkartasuna dantza taldiegaz eta kietebe erraldoi txikizekaz, eta beste alde batetik, koro maikak urtengo dobe bai euren kalejire eitzen. Pasaten gara astelenera martxuen iruen, demiku elkartien eskotik tostada txapelketi okingu. Martxoak lauera martitzenera pasako gara, Aratuste martitzenera, hainbet ekintze martitzenan, alde batetik taberna mozorro txapelketie, oraingo Samalau taberna dakuz apunteta, eta pasan urteko moduen epaileik txarangatxu batek azungo gara, eta deialdiz egin herritarrari etorteko geugaz, imingu ordue eta lekue, eta tabernari deialdiz egin, pasarin apunteteko ostabe. Horretaz aparte, errosapeko martxa egongo da, eta arratsaldien tostada txapelketa errosapen eskotik bebai. Ros dantza eskola bebai, ordu batatan, engo dau euren ekitaldize, eta horretaz aparte gero ikerrek eta ikastetxik esplikeko da moduen, ikastetxien kalejire bateratue egongo da Bermeoko kalietatik. Gero, azkena martxoak 8 zapatu emakumin egune okingu, eta, emakumin egune izatiz aparte, urteroko moduen arratustutako bigarren zapatuen, bade retro okingu Bermeoko kafean txokizen. Eta beste barik, ostabe, herritarrari anime, urteti dakusen ekintze danatan, eta ikerreri pasako txe mikrofonue ikastetxien kalejiri espliketeko. Eskerrik asko endika. Aurreko urtekulez ikastetxiek erabaki daurie elkarregaz urtetie, nik gutxatie eskerrak emon, egiz esan urte oso egon diez antolatuten, egun hau, ekintza hau ez da errez antolatuteko, eta, eureri emongo txatie eta eurek azalduko eskuia purtsu bet. Zelan esango den. Eskerrik asko Iker. Egun ondan hori, hemen gauz ikastetxe ezberdinetako errepresentazioa, Bermeoko 3 ikastetxekue, da kontuten okintze umiek eta koien papela aratustietan, oso garrantzitsua dela herrize girotuteko, bilera batzun ondoren, heldu gara akordizo batzutara, aipatxekue da, bai ikastetxeko pertsonalak eta bai familia elkartekuek emondozkue laguntzie eta udalak emondozku laguntzie, gure alde baliabide batzuk ipinitxe, herriko 3 puntu ezberdinetan jaize girotuteko kalejire baten ostien. Urtengo atalde kaletik, bakatuko gara esparrutik, gero gue Zubiartorkepatik, sartungo gara Pitzeriko kaletik, San Migueleko eskiaratara, dan bananduingo gara, ziklo batzutuz frontoire, beste batzuk Lamerako kioskuen, eta beste batzuk Goiko plazara. Eta hori da gitxiko erabera gu egon gari zen antolatuten. Giro ona egon da, 3 ikastetxen artean, udaletipe bai errepresentazio kintzu, eta beste barik eskerrik asko. Eta ia gune zelan urteten dauen, da ondo pasaten badun danuk. Gu gara talde bat errosapeko taldetik urten da, dakune izena errosapeko martza. Dardun geube, eguerdiko 12etan urtengu, motivazio bategaz, da antzerkitzu bet ingo du, borreaz motivazioaz. Urtengu 12etan, martitzenan, erritzik, Lameratik, Portotik,
da danok anime, mozorrotuteko, zein ondo pasaten da, danok anin beten zaitzutie. Bueno, geure partetik Spooky Feria Productions elkartien ebe partetik, zemaz, retro parti daku, aurton bebai. Bueno, 80. hamarkadako, 60, hamarkadako musiki mingu, betiko modu nengo dian Holy Covers taldie, heavy eta rock, hard rock bertxinoek joten. Gero dizi data, ni neu, musiki mitzen, danak gozatuteko. Sarrerak ja salgai dauz Luman eta Bermioko kafean txokizen web horri zen, 12 euro horretizez eta 15 esango dietak hien. Eta egirikus behatxitzeretan, eta bueno, etorri hauran disfrazata eta pres zantzan itxeko asko, eta hori da, Nik eskerrak nahi dote zemon, hemen dauzen elkarte guztizeri, gehi ez dauzenak, zegoe barik hau ezinezko izango zen. Egiz esan da ez dela aratuzte gune, geuretzako jada aratuzte aztie, ze ikusi dozuien moduen dauz ekitaldi pilo bat, ekitaldi mota asko eta adine guztizentzako. Orduen, bueno, anime guztizek irten kalera, edo tostadak zaten, edo dantzan, edo zer dan. Eskerrik asko.